Biolanen diagnostikorako ekipoak garatzen ditugu, eta bai elikagai munduan eta baita ere osasun munduan egiten ditugu produktu hauek. Egia da produktu hauek hasieratik eta bukaera arte hemen gure etxe honetan egiten dugula, bai biokimikaletikan, bai elektrokimikaletikan, bai elektronikaletikan, gauza guztiak hemen barruan dauzkagu garatuta, eta horrek ematen diguna baita ere da soluzioak ematerako orduan beste gaitasun bat. Honekin batera, gure produktuak ez dakate inongo kontaminaziorik sortzen, erabiltzaileentako ere oso jasangarria dira, eta horrek ematen diguna bai da gure kompetentziari begira beste balio erantzi bat. Eta bukatzeko, nik uste dut digitalizazioa dela gure azken olako lorpena. Gure mundu guztian dauzkagun ekipo guztiak konektatuta daude gure sarera, eta gu ikus dezakegu ekipo guztiak hemen Zamudiotikan online. Guretako gure ekipo guztiak konektatuta egotea ematen digu informazio bat gure erantzuna askoz hobea izan daitekeela gure bezeroendako. Eta horrek ematen digu baita ere gure ekipoak hobetzeko, algoritmo berriak egiteko, guzti horrek ematen diguna da gure produktuari beste balio erantzi bat emateko aukera. Eta horrek ematen digu beste produktu berri bat egiteko aukera, porque orain arteko produktu guztiak offline egiten zuten lan. Etorkizunera begira gure erronka handiena da orain momentuan gure fakturazioa bikoiztea. Orain momentuan munduan zehar 11 bulego baino gehiago komertziala ditugu, bai Asia, Afrika, Europa eta Ameriketan, eta horrek ematen digu aukera salmentak igotzeko. Horrekin batera, gure produktu sorta asko handitu da, gure portfolio asko luzatu da, eta horrekin eta gure kapazitate komertzialarekin nik uste lortzeko aukera daukagula. Eta baita ere, egindiako azkenengo infrastruktura eta eraikinak ematen digu guzti hori lortzeko aukera.